Aldizkaria herrietan aberastasun izugarri jadek. Altxor badek herrientzako eta Astigarrentzako dudik ez izan izugarrizko altxorra dara. Astigarrako Wikipedia, kasi Astigarrako aldizkaria da, ez? Urte hauetan normaleanik elkarrizketak egin dizkiet adineko herritarrei eta oso argi gelditu zait izan zirelako garena garela. Astigarraga zaharraren eta Astigarraga berriaren artean zubi egiteko oso elementu importantea da lau. Lortzen duena da herriaren eta herritarren kohesioa, ez? Pentsatzen dugu bete dugula hutsune handi bat eta pentsatzen dugu ere bai horrek ere eman duela herriari nolabaiteko babesa, nolabaiteko prestigio, historia gorde izan dugulako dokumentu horretan. Frankismoaren ostean eta euskara hutsean jaio zen bertako gazte batzuk bidelagun zituela Astigarragako aldizkaria. 70ko hamarkadaren amaiera zen eta kultura grina zegoen herrian. Horri lotuta jarduera eta ekimenak sortu ziren eta errealitate horretan sortu zen Astigar Kultur Elkartea. Eta nola ez, horixe izan zen gure aldizkariaren sorburua 1982an. 16-17 urteko gazteak ginela garai hartan sortu ginen lehenengo aldizkaria, eta lehenengo urteak izan ziren gehien bat aldizkariaren edukia herriko elkarteetako ekintzat biltzen zuen aldizkaria. Eta horrekin batera beste kolaboratzaileekin joan zen ja gorpuzten aldizkaria, bai, biltzen zuena herri bizitza, baina bide batez biltzen zuena sakoneko azterketak, ikerketak, errealitateari buruz, historiari buruz. Borondatea norbere grinetik, gogotik eta denboratik ematean dago oinarrituta. Eta aldizkariak horretaz badaki zerbait. Jendearen borondatearen eskutik egin baititu urratsak urte guzti hauetan. Borondateak zer egiten du? Norbere sentitzea. Etxez etxe banatzen gendun aldizkaria. Eta ni ergobialdian eta horre arrobitxulo ingurun ibiltzen ditzen, lengusukin, taldetxo bat sortzen gendun. Batzutan pixka lotxa ematen zigun, baina asko ikasi gendun baita ere. Eta jende asko ezagutu gendun eta aukera izan du gendun harreman pertsonalak zabaltzeko baita ere. Joder, guatzenek ilusio ematen ziren baserritara joatea. Bai, Astigarran gaur egun 2 euro eta antziren igual 15 euro, Nik guatzenez gehiegi bezala. Ez gehiegi da. Toi, mesi dezueta. Bai, honeaino etorri zeat eta asko eskertzen zen. Mila bederatziehun eta laurogeita lehenengo aldizkari txiki hartan. Han azaldu zian nire 2 lan usteet. Bat Joakin Irureta Oiena biografia eta gero euskarari buruzkoa beste bat. Aldizkaria niretzat oso komunikabide berezia eta kutxuna da. Kutxuna da, kazetari bezala nire lehenengo lanak aldizkarian egin dituelako. Kolaboratzaile izateko eskatu zenidatenean kazetari izan da, ezinbestekoa iruditu zitzaidan. Jakitea talde voluntario bat dela, guke bai ulertze dugu zer da noi eta lan bat ekartzen dula. Bide guztietan egoten dira harritxintxarrak edota min pikin bat gehiago egiten duten harriak. Noizean behin mugiezinak diren aitzak ere bai, eta bide hau ez da ezberdina izan. Oztopoak ere egon dira noski. Aurrera egin edo ez egin erabaki behar izan diren momentuak ere bai tartean, baina halakoetan herritarren goxoa sentitu du aldizkariak. Binkulatu ditugu gure edukiak herriko eskolakoekin, ikastolakoekin, elkarteekin, erakundekin, eta orduan aldizkaria tamaina handiko edo prestigio handiko dokumentua bihurtu dela. Herriko pertsona, izen, abizenekin, historia pertsonal asko daude jasoak hemen, bestela beste inun jasoko ez zirenak, segurazki. Beti izan dugu presentzia eta eman digute aukera, bai txistu, bai dantza taldeko, bai historiak, herriari ezagutarazteko, Gauza jakina da azken urteotan asko hazi dela gure herria. Herritar berri horientzat eta betikoentzat dira, 40 urtez idatzetako hitz guztiak. Bertan topatu baitezakete gure herriaren esentzia, herriaren izaera, herriaren kolorea eta haren bizia. Astigarraga nolakoa zen, nolakoa den eta nolakoa izango den ere hor ikustea
herritarrentzat beharrezkoa dela iruditzen zait. Joku handia ematen du, ez? Gelan eta ikasleen artean eta pixkat komentatzeko, eta nik hau ezautzen dut eta nik ez, Pentsatzen dut, urrengo belaunaldientzat altxor primerakoa izango dela hortarako, eta noski, Astigartar berrientzat. Herria hasi egin da, jende asko etorri da, baina jende asko gaina etorri da bertan bizitzeko eta bertako izateko. Izan da herramienta bat, herri ezagutzeko. Batzutan jendea biztaz ezagutzen zenun, baina etzenekin zertan zebilen. Ez ba ez du parte hartzen ere aldizkarian bertan. Entzute da. Bai, entzuten da, eta gure artean orduan bai hitz egiten dela, eta ikusi ez dute hau, eta... Komentatzen zen kalean, ikusi aldezu, eta hau atera da, eta beste hau ateratzen da, eta horrela, ez? Han okindegian hartu, eta han eixanian ebadago. Astigarraga zaharraren eta Astigarraga berriaren artean zubi egiteko oso elementu importantea da hau. Zubiek bi alde elkartzeko balio izaten dute, batetik bestera pasatu ahal izateko, eta aldizkariak ere horretarako balio du. Urteak atzera egiteko, iraganera bidaiatzeko. Baina nahi baldin badugu, historia, bizia esatea gure ondarea, idatzi behar dugu horrelako gauza jendia ulertzeko, eta ez badugu izautzen historia hori ez dugu izautuko zergatikan garen moduan. Hemendik urte batzutara norbaitek jakin nahi badu Astigarragan ze gertatu zen halako urtetan edo termometroa jartzeko eta inpresio hori jasotzeko aukera hori izan dezakela. Nik esango nuke aldizkaria enziklopedia badala, zerbait jakin nahi dugunean bertara jo eta seguru aurkitzen dugula erantzun bat. Neri ilusio egiten di jendea esaterakoan nidakar ale guztiak etxian gordeta. Eta hori da, ez? Eta guk dazkagu ale guztiak etxian gordeta, ez? Aldizkariak 40 urte bete dituen honetan zer esan dezakegun? Iraun ditzala beste horren beste. Orduko gazte haien testigua har dezatela egungo gazteek eta euren eskutik urratsak egiten jarrai dezala aldizkariak. Hori da lortu behar dena, ez? Jarraipena eduki dezan honek, jende gaztea. Hori da. Bai. Implikatuko den jende gaztea. Bai. Gogua, ere lagunduko jo aldizkariak gai berrik edo bide berrik hartzen edo ez, erroko uste, egin nahi balin badute, bazatik ez. Ikaragarria apreciatzen dut kolaboratzaile guztien aldetik dagoen irrika eta pasioa, ez, aldizkariaren inguruan. Bereziki zoriondu eta eskertu nahi nuke Antion, aria eten eztan horren garantia esango nuke, azuke egin dezulako. Eta eskerrik asko. Aldatuz doaz izenak eta aldatuz doaz garaiak, aldatuz doaz moduak eta aldatuz doaz lengaiak. 40 urtez landu ditugu, kezkatzen gaituzten gaiak, eta indarrez mantentzen gaitu, zuen laguntza eta nahiak, Astigarragan ditugulako, kimuak eta sustraiak, kimuak eta sustraiak.